daudela, baina guk uste dugu bi bideak uztargarriak direla eta badaudela elkarguneak. Horregatik uste dugu erdibideko bat posible zela bi legeen artean, eta horregatik egin genituen hainbat emendakin Eusko Alderdi Jeltzalearen proposamenari, baina gure kontrako bozka jasoko dute. Hala ere, uste dugu bi bide egon badauden arren, uztargarriak badirela, badaudela partekatzen ditugun elementuak eta oraindik orain akordio bat posible dela. Ados gaude, administrazio erabat elebiduna izan behar duela azken helburua, ados gaude hizkuntza eskubideak oinarrizko eskubideak direla, ados gaude administrazioek erabakimena izan behar dutela, ados gaude euskararen biziberritzean administrazioak duen garrantzian, eta ados gaude oldarraldiaren aurrean atzera baino aurrera egin behar dugula. Beraz, askotan esan dugun bezala, Euskal Herria Bildurentzat akordiorik eza ez da aukera bat, akordiorik eza ezin dugu onartu eta azken minutura arte ahaleginak egingo ditugu eta ez dugu lan horretan etxiko euskarak, gure erakundeek, gure autogobernuak eta herri honek merezi duen eta behar duen akordioa lortu arte. Solaskidetza alderdi guztiekin irekita izan dugu eta badugu bai alderdi sozialistarekin, Sumarrekin eta Eusko Alderdi Jeltzalearekin ere. Eta gizarte eragile eta sindikatu guztiekin ere bilera erronda bat ere egin dugu gure proposamena azaltzeko. Proposamen zehatzak ere igorri dizkizuegu guztioi bide inklusibo bat urratzeko eta jakina da une honetan Eusko Alderdi Jeltzalearekin elkarrizketetan eta negoziazioetan gaudela. Hainbat bilera egin ditugu eta lanean jarraituko dugu datozen egunetan ere akordio bat lortu arte. Gaur beraz, berriro ere ponentzian egin genuen bezala Eusko Alderdi Jeltzalearen proposamenaren aurrean abstenitu egingo gara. Negoziazioari eta elkarrizketari ateak irekita mantentzeko eta lehenago esan dudan bezala akordiorik eza ez dela aukera bat uste dugulako. Uste dugulako posible dela eta posible egin dezakegula akordio garrantzitsu bat, herri honi eta euskarari zor diogun akordio bat. Gaurko abstentzioa beraz, adostasun baterako atea irekita mantentzen duen erabakia da. Baina gaurko abstentzioa gaurko bozketari soilik lotzen zaio. Azpimarratzen dut, gaurko abstentzioa gaurko bozketari soilik lotzen zaio. Guk atea irekita mantenduko dugu ekainaren 25-ko azken minutura arte, azken unera arte. Honen bestez, datozen ordu eta egunotan lanean jarraituko dugu orain arte. Bezala euskarak eta herri honek behar duen akordioa eta terbe juridikoa lortu arte. Para finalizar, desde Euskal Herria Bildu queremos remarcar y repetir una idea. El no acuerdo no es una opción para Euskal Herria Bildu. El no acuerdo no es una opción. Y creemos que debemos de hacerlo posible y creo que podemos hacerlo posible. El euskara, nuestras instituciones, nuestro autogobierno y nuestro país se merecen un acuerdo. El euskara necesita un acuerdo para dotarle de seguridad jurídica, un acuerdo que lo defienda y un acuerdo que le dé las bases jurídicas suficientes para asegurar su normalización lingüística. Por lo que nuestra abstención de hoy es una abstención para mantener la puerta abierta al acuerdo y, por lo tanto, para posibilitar las condiciones para seguir hablando y negociando. La abstención de hoy, sin embargo, se circunscribe sola y únicamente a la votación de hoy. Remarco, la abstención de hoy se circunscribe sola y únicamente a la votación de hoy. Y Euskal Herria Bildu mantendrá la puerta abierta hasta el último minuto del pleno del 25 de junio. Por lo tanto, durante las siguientes horas y días nos toca seguir trabajando, como hasta ahora, para conseguir el acuerdo que necesita nuestra lengua nacional y nuestro país.